eta 76 milioi pertsona indigena baino gehiago daude munduan zehar. Eta haien lurraldetan planetaren biodibertsitatearen 80% baino gehiago dago. Herri indigenek milaka eta milaka urte daramatzate bizitzen naturarekin harmoniaz. Haien ohiturek eta kulturek hainbat gauza irakasten dizkigute. Nola errespetatu lurra eta nola zaindu gure etorkizuna, besteak beste. 2030ko agendaren 10. helburuak argi dauka. Desberdintasunak murriztu. Herri indigenen eskubideak bermatu. Euren lurrak eta kultura babestu. Eta haien ahotsa mundu mailako erabakietan entzun. Gaur egun herri indigena askoren egoera oso kaskarra da. Diskriminazioa, pobrezia eta lurren galera pairatzen dute. Esaterako Amazonian. Deforestazioaren eta suteen eraginez gero eta eremu natural gehiago desagertzen ari dira. Gainera, toki horietan bizi diren herri indigenen kulturak eta ohiturak desagertzen dira ere. Honen aurrean, zer egin daiteke? Lehenik eta behin, herri indigenen parte hartzea bermatu behar dugu. Inguru administratiboetan eta eremu politikoetan. Bigarrenik, teknologiaren eta hezkuntzaren bidez komunitate horiek indartu. Eta hirugarrenik, euren hizkuntza eta kultura babestu. Herri indigenak ez dira iraganeko aztarnak, baizik eta etorkizun jasangarri baten giltza. Ekuadorren, adibidez, Kitzua komunitateek halaxe egin dute. Basoaren zaintza, turismo jasangarria eta horrelako ekintzak egiten dituzte. Ohiturak eta garapena uztartuz. Herri indigenengandik hainbat gauza ikasi alditugu. Euren jakintzak mundu modernoan aplikatu beharko genituzke. Babes ditzagun herri indigenak.